Kaixo eta ongi etorriak gure saiora. Gaur, azaroaren 29 da eta Iruñan San Saturnino eguna ospatzen da. Orain besterik gabe, gaurko edukiekin utziko zaituztegu. Gaurko komunikabidetako azalak aztertzen hasiko gara. Diario de Notiziasen titular nagusia, PSOEk ERC-rekin egindako bileraren ondoren Katalunian konflikto politikoa dagoela aitortzen duela da. Horretaz gain, Pirritx eta Porrotxon abokatuak maila prebarikaziotik gertu dabilela salatu duela ere jasotzen du Notiziasek bere azalean, eta Sarasate pasealekurako 3 proposamenen artean erabakitzen dabiltzala. Bestalde, txantrean pertsona heldu bat hil dela ere esaten du, lapurtzeko bultzatu zutenean erori eta kolpe bat hartzearen ondorioz. Kirolarloan, Moncaiok kontratua 2024 urtera arte luzatu duela azpimarratzen du Notiziasek, eta horretaz gain, Joseba Ezkurdiaren prestakuntza exigenteaz ere aritzen da. Gainera, Juan Ignacio Retegik bere biografia aurkeztu duela jasotzen du ere. Bestalde, Txibitek ez duela Navarra Sumaren betorik onartuko dio, ez da gobernu itunaren aurkako proposamenik ere. Horretaz gain, gizon heldu bat uzian dagoela esaten da azalean, burlatan kotxe batek harrapatu eta gero. Istripu honen ondorioz, auto-ilara luzeak sortu ziren gainera. Bukatzeko, 60 nafarrek Saharara bidaiatzen dutela jasotzen du komunikabideak, Estatu Islamiarraren atentatu alerta dagoen arren, eta azaleko argazkian, omendua izan den Jose Ulibarrena ageri da. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Titular nagusiak polizia herriberako hainbat kasu aztertzen ari dela dio, pisu bakar batean 162 erroldatu izatera heltzeagatik, eta ikerketak 6 udalerri desberdinetan egiten ari direla. Horretaz gain, ERCek Sánchezen inbestiduraren ezezkoa mantentzen duela eta gobernuen arteko negoziazioa exigitzen duela ere esaten da azalean. Bestalde, Diario de Navarrak autoek harrapatuta 5 zauritu daudela jasotzen du, Burlata, Barañain eta Altsasun. Nafarroako egoera politikoari buruz aldiz, Txibitek Navarra Sumari ez diola negoziazioan Bilduri betoa jarriko jardetsi diola esaten du. Futbolean, azalean Moncaiok 2024 urterate kontratua berritu duela irakur dezakegu, 12 milioiko klausula batekin. Bukatzeko, argazkietan Sarasate pasealekua eraldatzeko aurkeztutako proiektuak ageri dira. Gara egunkariarekin goaz. Titular nagusiak dioenez, EAJak 2 karta jokorekin jolasten du erabakitzeko eskubidearekin. Horretaz gain, Garak Txibitek ez duela betorik onartzen eta elkarrizketari bidea zabaltzen diola azpimarratzen du portadan. Bestalde, ERC eta PSOE hurrengo asteartean berriz elkartuko direla dio. Argazkian, Zubietako erraustegiak ea botatzen hasi dela esaten da. Bestalde, etxebizitza irisgarritasunaren inguruko kronika iragartzen du, eta atzo egindako ikasle greba ere aipatzen da portadan, ikasleek kalean hezkuntza eredu propioa aldarrikatu dutela esanez. Berria aztertuko dugu orain. Titular nagusian, estatutu berriko adituek erabakitzeko eskubidearen 3 bertsio egin dituztela esaten da. Argazkian aldiz, dinamismoa saritu dutela. Ricardo Arregi kazetaritza sariak eman baitizkiete Kanalduderen hurbiletik saioaren dinamismoari eta Txap aldizkari digitalaren urrats berritzailei. Gainera, Iñaki Elorzaren ibilbide oparoa ere gogoratu dute, ohorezko aipamenarekin. Horretaz gain, Pailazoek mailari kontratua indarrean dela eta Iruñean antzezteko prest direla esan diotela azpimarratzen du azalonek. Bestalde, Iraken armadak 34 manifestari hildituela irakur daiteke, eta Al-Sadrek kritika egin diola lehen ministroari. Kulturarloan, Kirmen Uribek azken 17 urteetan idatzitako poemak liburu batean jaso dituela azpimarratzen du berriak. Eta bukatzeko, egunkari barruan, lizeoen erreforma eta euskararen apaltzeaz mintzatuko direla aurreratzen du ere. Euskal Herria irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Irrien Lagunek udalari kontratua ezin duela bertan behera utzi ohartarazi diotela da. Bestalde, Pello Reparazzi egindako elkarrizketa dakar web horri nagusira. Zetak bere proiektu musikal berriaz mintzatu baita. Eta bukatzeko, Nafarroak irailera arte 39 milioiko superabita izan duela jasotzen du komunikabide honek. Horretaz gain, aste hontan Maria Txibite lehendakariak kirol merituaren sariak eman ditu.
Foru Gobernuak 2019ko kirol merituari urrezko zein zilarrezko dominak emateko ekitaldiaren buru izan zen Maria Txibite. Ekitaldi horretan, gizarteak ohitura osasungarriak zein giza eta hiritar balioak lortzerakoan kirola tresna garrantzitsua dela nabarmendu du Txibite lehendakariak. Bere hitzaldian, kirolean genero berdintasuna ere aldarrikatu zuen. Sariak aurten jada erretiratutako Alberto Undiano Maienkori eman zion urrezko domina. Nafarroako gobernuak kirolari nafarren ibilbide oparoa errekonozitu nahi du. Bestalde, zilarrezko dominak aurten 25 banatu dira, Nafarroako kirola sustatzeko egiten den lan gogotsua nabarmendu dute. Gainera, eta aste honetan ere, lehendakaria Madrilen izan da Eskolae programarekin sari bat jasotzen. Txibite lehendakariak gobernuaren konpromisoa azaldu zuen Madrilen Eskolae hezikidetza programa Nafarroako ikastetxe guztietara zabaltzeko. Ekimenak lehendakaritzako, gorteen harremanetarako eta berdintasunerako ministerioak emandako saria jaso zuen, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunean. Lehendakariak adierazi du Nafarroako gobernuak konpromisoa hartu duela funts publikoak jasotzen dituzten zentro guztietara programa hedatzeko. Eskolae programak urtean 250.000 euroko aurrekontua du, eta horren helburua da ikasle guztiek beren bizi proiektua hautatu ahal izateko lan egitea, askatasunetik eta aukera aniztasunetik, genero baldintzarik gabe, desberdintasunak identifikatzen eta haien kontra borrokatzen ikasiz. Hezkuntza Departamentuak bultzatutako hezikidetza proiektua 2017-18 ikasturtean jarri zen abian Nafarroako 16 ikastetxe publikotan pilotajea eginez, eta egun 163 ikastetxetan aplikatzen da programa. Gainera, 2000 irakasle prestakuntza garatzen ari dira, eta 45 pertsonak tutorizatzen dituzte programa garatzen duten irakasleak. Bukatzeko, Nafarroako jota kultura intereseko ondasun inmaterial bezala baloratu dute. Gobernuak nabarmendu du Nafarren identitatea ordezkatzen duen musika adierazpen moduan eta kultur ondarearen adierazpen berezi gisa hartu behar dela. Kulturako zuzendaritza nagusiak apirilean eman zion hasiera Nafarroako jota kultura intereseko ondasun aitortzeko espedienteari. Nabar Jota Kultura Elkarteak hala eskatuta. Nabar Jota Elkarteak nupeko ondare inmaterialaren katedrarekin elkarlanean jorratutako prozesuari esker, jotaren mundua kultura intereseko ondasun aitortzeko eskaerarekin lotzea lortu zen. Prozesuaren barnean lurralde mailako 3 foro egin ziren, jotaren eremu ezberdinetako pertsona eta erakunde ezberdinekin. Informazioa eskuratzeko eta parte hartzeko prozesuaren ondorioz, Nabar Jota Elkarteak ondasun inmaterialaren memoria deskribatzailearekin batera idatzi bat aurkeztu zuen, partikularren ia 2000 sinadura jasotzen zituena, 50 udaletxe eta erakunde kultural eta sozial baino gehiagoren atxikimenduez gain. Albisteekin bukatuz, gaur Pirritx, Porrotx eta Marimototxek esan dutenez, haien emanaldia abenduaren 22 pasatuko dute eta anaitasunan eginen da. Gaur, azaroak 29, San Saturnino eguna da. Baluarten behar genuen, ez gara izango ordea. Baina aurkitu dugu irtenbidea. Irudimenez eta ekimenez. Irtenbidea, baitasuna da. Alaitasuna. Aizpatasuna. Edo, anaitasuna? Bai, abenduaren 22an, zuekin? Anaitasuna beteko dugu! Etzan zelaian jolastu aurkitu, hilean berakintza. Espainiak zabalik dastatu, egun sentiko intza. Errekeizu altzei lorei, lodrei eta txorei nintza. Bakada daukagu eta dantzatu bizitza. Bizi euskaraz, bizi dantza. Haupa, Euskal Herria. Aupa! Errekeizu altzei lorei, lodrei eta txorei nintza. Bakada daukagu eta dantzatu bizitza. Bakada daukagu eta dantzatu bizitza. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko ditugu orain. Gaur eguraldia atzokoa baino hobea izango da.
Zerua hodeitsu egongo da eta han hemenka euri txikia egingo du, batez ere goizean. Kostaldean mendebaldeko haizea ibiliko da. Barnealdean haizea aldakor eta indarrik gabe ibiliko da. Egunaren amaieran haizea hegoaldera aldatuko da eta ostarteak zabalagoak izango dira. Tenperaturak gora egin dezake eta maximoak 15 eta 17 gradu artekoak izango dira. Bihar, azaroaren 30 eta larunbata, fronte hotz batek Kantauri itsasoa zeharkatuko du eta eguraldiak txarrera egingo du berriro. Hodeiak ugari izango dira gurean, euria iparraldean egingo du ugariago. Egunaren amaieran, frontea pasa ondoren, ostarteak agertuko dira eta atertzera egingo du. Hego mendebaldeko haize bizia ibiliko da, bolada gogorrekin edo oso gogorrekin goizean haizegunetan. Arratsalde gau partean haizea mendebal ipar-mendebaldera aldatuko da eta indarra galdu egingo du. Tenperatura maximoetan aldaketa handirik ez da izango, baliteke gora egitea. Bukatzeko, abenduaren batean, igandean, hodeiak eta ostarteak egongo dira eta ateri egongo da, hego haizea nagusi. Egunak aurrera egina ahala, hodeiak ugarituz joango dira eta egunaren bigarren partean euritara joko du eta ipar haizea ibiliko da. Egunaren amaieran botako ditu zaparradak sarriago eta indar handiagoz, eta baliteke Kantauri isurialdean ekaitzak jotzea eta txingorra izatea. Elurkota jeitsi eta azken orduetan 1200 metro inguruan egongo da. Tenperatura aldiz nahikoa jeitsiko da. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu orain. Gaur Iruñean San Saturnino eguna ospatzen da. Goizean, erraldoi eta burundiak ibili dira herrian zehar eta baita San Saturninoren omenezko prozesioa ere. Arratsaldean, 6ak laurden gutxitan Gabonetako argiak piztuko dira eta 8etan La Pamplonesak kontzertua eskainiko du. Bihar, larunbata, etxerik txikiena aurrentzako antzerkia egongo da euskaraz Iturramako Zibiboxean. 2 saio egingo dira, bat goizeko 12etan eta bestea arratsaldeko 6etan. Horretaz gain, Nafarroako Abesbatzen Federazioak kontzertua eskainiko du Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 7:30. Orain eta saioarekin bukatzeko, Pirritx eta Porrotxen bideo batekin utziko zaituztegu. Abenduaren 22an Anaitasunan ikuskizuna eskainiko baitute. Mila esker hor egoteagatik eta asteburu ona pasa.